Zapatak interneten erosi ordez dendara hurbiltzen dira bezeroak erosi nahi duten produktuaren detaileak ezagutzeko eta gainera euskaraz. Tratua ez da berdina. Interneten edo dendan ez da berdina. Jentea etortzen da eta sartzen da eta galdetuten badago euskeraz, euskeraz egiten dugu. Herriek bizirik irauteko sortu da kanpaina, betiko dendak krisian sartu ez daitezen. Hurbiltasuna, aholkularitza, konfiantza, hori dena ez du eskaintzen online erosteak. Alkarbideak egindako espotean argi ikusten dan bezala, euskaraz ez du tutik ulertzen. Merkataritzari egin indarra eta euskarari egin indarra era berean. Elikagaiak saltzen dituzten dendek, batez ere arraindegiek eta harategiek azalera handiko saltokiei aurre egiteko internetek eskaintzen dituen abantailak ikasi dituzte betiko bezeroak mantentzeko. Eta ni interneten bidez egiten dudana da bidali. Egunero argazkia, arraindegiren argazkia osoa, egunero eta prezioekin dana euskeraz eta erderaz. Umore bidez, mezu ezin serioagoa spot honetan inteligentzia artifizialak ulertzen ez dituenak azpimarratuz. Aparatuak ere barnetegira joan beharko du euskara ikastera.